Ezoiko bilkurari hasiera emango diogu, puntu bakarra izango da, eta izango da organo ezberdinen azken bilkuren aktak onartzea izango da. Orduan, puntuz puntu joango gara, aktak onartzen diren, bai. Lehenengoa, udalplenoko akta onartzea. Onartzen da? Bai. Bozeramaile batzordea. Bozeramaile batzordeko akta onartzea. Onartzen da? Bai. Barne antolaketaren batzordea. Ezer ez badago, onartzen da. Obra zerbitzu mantentze eta auzoen batzordea. Bai, onartzen da. Hirigintza, ingurumen eta mugikortasun batzordearen akta. Onartzen da. Garapen komunitarioaren batzordeko akta. Ere onartzen da. Berdintasun batzordeko akta. Onartzen da. Kultura eta euskera batzordeko akta. Baitxa. Kirol batzordea. Bai. Hezkuntza eta enplegu batzordeko akta. Bai. Tokiko merkataritzaren batzordeko akta. Bai. Bizikidetza eta parte hartze batzordeko akta. Bai. Kontratazio mahaiko akta. Bai. Eta tokiko gobernuko akta. Onartzen da. Orduan, onartuta ematen ditugu, hau zen gaurko osoko bilkura. Eta gaur amaitzen dugunez, nire aldetik behintzat danoi eskerrak ematea, 4 urte hauetan Arrasateko herriaren alde lanean ibilizarien zinegotzi guztiei, eta udal honetako ohiturari jarraiki bakoitzari pina banatuko zuet. Udaleko pina banatuko zuet, bai. Bueno, eskerrik asko denoi, ohorez eramango dozuelakoan amaiera ematen diogu legealdi honi. Mila esker denoi. Que me voy.